Ya está. Zintzazioan ikustut pozarena dela, bentsaten ere kasuan, albistea jasun nuenean pozan bihartu nuen, eta lasaitu ere bai, ba, etapa bat bukatzen delako, eta aurrera egiteko, bueno, etapa bat iztea importantea izan daitekelako, ez? Eta hortikan aurrera uste dut importanteagoa dela zinez politikoki, personalki baino. Ze sinistuta nago, ba, bateragun auziko boskidon aldetik, berriro ere egitea tokatuko balitzaigu halako egoera batean egin genuena, berriro ere berdina egingo genukeela. Beraz, hori epaia modu batekoa edo bestekoa izan da ere, ez genuke ziurrenik aldatuko, eta Espainiar justiziaren aldetik bazegoen ere, ba beste erantzun bat momentu batean elortzerik. Beraz, uste dut importanteagoa dela politikoki suposatzen duena, azkenean arrazoia ematen duelako guk beragunean plantatzen genuen nolabaiteko tesiari, eta arrazoia azkenean atxiloketa horiek estatu operazio bat izan zirenari, eta personalki poza etapa bat izten delako. Ez? Bueno, satisfakzio handia, ez? Sentitu nuela. Jakin badakit ez dizkigutela itzuliko, ez? Bueno, lapurtutako sei urte horiek, baina estatua beste behin ere biluzteak ez dauka preziorik. Esango nuke hori, ez? Inorge zalantzarik baldin bazuen, gaur egun bueno, mundu guztiak dauka argi, ez? Guk egia esan genuela, hasierako momentutik egia esan dugula denbora honetan guztian, eta estatuak gezurra, ez? Eta esandakoa, ba, hori nabarmen uzteak, estatua nolabait gogoz kontra bada ere, ez? Bere burua emendatzera behartzeak, ba ez dauka prezio horik, eta gure kasuan behintzat satisfazio handia ematen duen zerbait da, ez? Zilegi da, Espainiar batasuna eta Frantziar nolabait batasuna defenditzea, beti ere bide baketsuetatik eta demokratikoetatik egiten badute, ez? Urte luzetan entzun genuen zera hori, ez? Ezker Abertzaleak egin behar zuela, ez? Bide politikoeko apustua egin zuen, hori galarazten saiatu zen Espainiar estatua, horregatik kartzelaratu gintuzten, eta esan bezala gaur da eguna, ez? Guke nolabait zuzentzen gatzaizkiona estatu horiei, eta esaten dieguna badela garaia, ez? Aspaldi izan zela, eurek ere esan bezala, ba, bide politiko eta demokratikoekiko apustua egin dezaten, ez? Nik nabarmenduko nuke emakumeen egoera espetxean. Zergatik, ba, ni egon nintzelako bi urte terdi bakarrik beste euskal presoren kidetasunik gabe, eta hori izan zen seguraski tokatu zitzaidan gauzarik zaienetakoa, eta askotan akordatzen naiz ere, bai preso egon diren dauden bi emakume katalanetaz, beraiek ere gizonak ez bezala bakarrik daudelako, eta baita ere nola ez, beste hainbat euskal preso politiko emakumeek bizi duten egoeraz, ez. Orduan, espetxea, destokia, deserria, desdenbora, desdena, deslotura, eta horreri nola egiten zaio aurre, taldearen indarrarekin eta kanpoko babesarekin. Hortikan aurrera, gizakientzako beharko ez lukeen toki bat. Militante ontzat, ez, espetxea eskola bat ere badela, borroka eskola bat, bertan azkenean irakurtzeko denbora daukazulako, kidekiko harremanetan sakontzekoa ere bai, eta denbora, ez, baliatuz jakinez gero, eta albada behintzat aprobetsatuz, ez, jakinez gero, kakotxen artean, ez, bere alde ona ere badituen zerbait da, ez. Nik uste dut hori ere
bueno, militante hoi oso, oso berezko zaigun zerbait dela, ez? Txarrenetik onena edo ateratzea edo ateratzen saiatzea eta sentzu horretan, bueno, ni bederen urte horietan guztietan ba saiatu nintzen, ez? Hori, bueno, irakurtzen, formatzen, ikasten zertarako eta ondoren, ba, gure ekarpen militantea egiten segitzeko, ez?